Beraz, gaur egun ikerketek erakusten dute elebitasunak ez duela eragin negatiborik hizkuntza garapenean. Beraz, elebakar batek eta elebidun batek ber hizkuntza jabekuntzaren etapak segituko dituzte. Gainera, batek hizkuntza nahasmenduak balin baditu, elebitasunak ez ditu nahasmendu horiek azkartuko. Beraz, elebidunek profil linguistiko berezi bat erakusten dute, eta ez da bi hizkuntza elebakarren batuketa simple bat, baizik eta bi sistema linguistikoren garapen bat. Eta gainera, bi sistema linguistiko horiek etengabe aktibatuak izanen dira buruguinean, eta batak bestearekiko ere eragina okanen dute. Beraz, elebidunek kode alternantzia egiten aldute, hori da inglesez code switching deitzen dena, nahi baitu elkarrizketa batean, hizkuntza batetik besterat pasatzen aldirela. Beraz, gure buruguinean bi sistemak aktibatuak direnez, hizkuntza ez den funtzio kognitiboak ere mobilizatuak dira. Adibidez, funtzio exekutiboen barne den inhibizioa, hori da sistema baten inhibitzia beste hizkuntza sistemari lehentasuna emaiteko. Edo fleksibilitatea, hori da hizkuntza sistema batetik besterat pasatzeko gaitasuna. Eta beraz, ikerketa batzuek erakutsi dute, elebitasunak eragin positiboa ere ukaiten altzuela funtzio eksekutiboetan. Eta horrez gain, neuroirudietan oinarritzen diren ikerketak erakutsi dute elebitasunak burumuinaren egitura ere aldatzen altzuela. Adibidez, burumuinan dugun materia grisaren dentsitatea azkartzen altzuela, eta burumuinaren gune ezberdinen arteko konexioen integritatea ere azkartzen alzuela. Beraz, lehenago ejan bezala, elebitasunak ez du eragin negatiborik hizkuntza garapenean diagnostikorik ez duten haurren etxean, eta errealitate hori ere egia da diagnostikoak dituzten haurrentzat. Baina hala ere, gaur egun, ikerketa gutxi dira autismoa eta elebitasuna aztertu dituztenak. Jakin behar da, autismoa duten haurrek profil linguistika eta kognitibo berezi bat erakusten dutela, eta lehenago aipatu ditugun funtzio eksekutibo horietan zailtasunetan agertzen aldirela. Horrez gain, beste funtzio kognitibo bat deitzen dena theory of mind, hori da bestearen pentsaerak, sinesmenak eta sentimenduak kondutan hartzea eta ulertzeko gaitasuna, hortan bereziki zailtasunetan dira autismoa duten haurrak. Eta ikerketa batzuek erakutsi dute nola elebitasunak eragin positibo bat ukaiten altzuen funtzio eksekutiboetan eta baita ere theory of mind funtzio hortan. Beraz, elebitasunak ez du eragin negatiborik eta gainera haur batzuentzat ere aberasgarria izaiten alda. Hala ere, gaur egun aurre iritzia hainitz gelitzen dira, pentsatuz elebitasunak haurraren zailtasunak azkartuko dituela, eta beraz profesional batzuk ere gomendatzen dute hizkuntza bat baizik erabiltzea autismoa duten haurrekin. Baina gomendio horiek eragin negatiboak ukaiten alitu bai haurrarengan eta bai familiarengan. Beraz, gaur egun, biziki importanta da autismoa eta elebitasunaren arteko eragina hobeki ulertzea eta hori ikerketen bidez. Ondotik, emaitza empirikoetan oinarritzen diren gomendioan proposatzeko bai famili eta bai profesionaler. Beraz, gure ikerketarentzat eskolegiko errealitatean oinarrituko gira. Eskolegiko testu ingurua biziki interesgarria baita elebitasuna aztertzeko. Alde batetik, bi hizkuntzak goiz ikasten baitira, nahi baitu eskuara eta frantsesa edo gaztelera. Eta bestaletik, eskolegiak elebitasunaren kontinuum anitza eta zabala erakusten baitu. Errealitate linguistiko ezberdin hainitz baitira. Lehen urratsa erabili nahi ginituen frogen eskolazko egokitzapena egitea izan da.
Izan ere, aurren hizkuntza guztiak ebolatu nahi ditugu, beraz, euskara, gaztelera eta frantsesa, eta beraz, materiala administratuko diegu. Eta ondorioz, ukanen ditugun emaitzak hizkuntza ezberdinetan, konparagarriak izanen dira. Eta ondotik, gure inguruko instituzio eta ikastetxeekin harremanetan ezagri gira parte hartzailean aurkitzeko, eta orain, frogen pasatzen hasi dira eta datu bilketan ari gira. Ikergazte bezalako kongresuak biziki importantak dira eskualdun ikertzaile gazteon arteko sarea sortzeko eta indartzeko eta elkarren ikerketen berri ukaiteko. Eta gainera, sare hori esker, ate berri batzuk irekitzen aldira elkarlanarentzat eta ondoko ikerketa proiektu berrientzat ere agian. Eta horrez gain, topeketa horiek eskolaz egitea biziki interesgarria da, eskolaren presentzia eta erabilera bermatzeko ikerketa munduan, eta gainera, eskolunontzat interesgarriak zauzkigun gaiak eskolaz lantzeko eta zabaltzeko okasioa da.